Gabon, bueno, eneko datorren bitartean, e, bueno, igual, gortxo batzu, gero eneko kere errepikatuko ditu. Bueno, e, esan nahi nizuen, saiatuko gerala aurreko saioan, igual jendea sartu zen hitz egitera, eta gero hor mantendu zen, eta, bueno, pizkabat ordena mantentzearen, Eh, bakoitzak hitz egiteko txanda eskatzen duenean, ba hemen emango diogu ta gero behin esan nahi duena bukatutakoan kenduko diogu berriro. Eta saiatuko gera ere lehentasun ematen e, eh, neske emakumezkoei. Bale, bi horra, bi hartzoiek bakarrik eta ja enekoren enekoren eremua da hau. Bero arte Eh, eskerrik asko aintzane, Zara, e, beste gauza bat ere, ezakit esan dezun zen, e, torna izenean e, den hitz egiten, e, bakarrik edo bi traula erabilita, pues, e, agian, lor dezakegu jartzea e, espazioan bertan, txioak, ba, igual, galderak edo orlakoak iten zuen. Kaixo, ongetorriak, bakarrik edo biren, saio berri batera, tal ikuan. E, aurreko astean egon ginen pantaleak euskaraz eta 1000 tweetsekin hitz egiten e, eh, kanpaina moduan eta orain e, aste honetan euskarazko sortzaile ezberdinekin bueno, sortzaile batzukin hitzengo dugu, bale? Orduan, e, lehenengo e, azaldu dezakezuen nor zareten eta zer egiten duzuen? Bale, ba, ziko naiz, ni. kaixo, gabon denoi, ondo entzutea espero dut, aurreko azten entzule bezala egon nintzen, baina hitzaiten aitzea diferente da. Bueno, ba, ni aiora naiz, aiora mugika, eta Twitterren eta sare sozialetan probatxoa izena daukat. <laughs> Orduan, ba, bueno, probak egiten nabil, gaurkoan, ba, beste espazio berri hontan. Eta, ba, esango egon bidatu nahuela eneko konea, e, youtube euskerazko bideoak egiten ditutelako oraindik orain aldin esaten dut, naiz eta azkenengo bideoa ba igual duela bi edo hiru hilabete egin nun, e, ba bueno, oraindik an orain aldian esaten dut beintzat. bideoak egiten ditut YouTubeen. Ikusiko dut noizue ematen dut dete, deten itzitzat etapa hori eta hasiko naiz noiz bait iraganean hitz egiten, baino ba hoixe da nera aurkezpena. Bueno, kaixo, eh, en dizena mailida eta Ba, egia esan, ene sorkuntza edo edukiak e, sale sozialetan, ez ziren hasi oso modu profesionalean, eta hortan nabila berez arretu, arretu nien duen gonbidapenak, hasi eskerrik asko, baina orain txartan ikusi ahal nauzu e, egin klakeko aurkezle moduan, ba, YouTubeen eta spotify eta gero ere aurketu ezakezu eban e, tiktok Lady Madimort, eta ba, hemen txetu iterren, eta egiten duana apur bat, sanez agun, ba, mamarratxeo eta horrelako gauzak, ba, ez dakit, apurtxo bat. Eta <laughs> ba, hori da, ba, eskerkasko e, nola hasi zineten, e, bakoitza ba, e, zuen gauzak sortzen, nola, nola hasi zineten, Osea, zer izan zan egin zizuena mm, pausori ematea? Em, ba, hasi ba, gira esan dezun, ez zan izan autokontziente bat, e, hasi nintzen, ba, ikusten ditun gauza asko gaztelera edo, ba, irudiak, edo memeak, eta ba, bueno, hasi nintzen hori, ba, euskera ekartzen, gero tiktokean egiten duana, pura, ez da kategoria bat, ere ez, ba, aspartuan egoen, egia esan, eta ba, prokrastinatzen nun bitartean, ba, sortzen nuen, ba, eduke euskeraz, eta azkenean, em, ba, ere ematea gara izazera ari, ez? ba, bueno, aspertu dago, nago, nire gaitasun urriak erabili horretarako, eta bazagatik ez zer sortuta publikoan jarri, eta gero ba, aurkezle lanak edo oso gutxi hasi ditut, eta ba, hori hasi izan dana, krakekoak nirekin harremanetan jarri ziren, eta ba, esan nire bai ez aurkezla izatea bi, orduan, ba, hori hasi izan pixkat dana esango nuke. Bale, oza, pixkat prokrastinatzen ibilizinan, ba, gora zure prokrastinazio modu hau, eh? oso, oso alde. E, bueno, ni hasi nintzen, 2000 eta mazazpian, e, urte etxo gutxi batzuk bai, ba, hori, YouTubeko bideoak egiten, eta hasi ba, ezakit, niri gustatzen zitzaiten formato bat zan, ez? Ba, YouTuberrarena edo esatezana, ba, hori pertsona bat, e, bere kabuz gehienetan, kamarari hitz egiten, gauza kontatzen, e, gustatu zitaiten formato bat zan, eta ba, ikusten ditun gehienak gazteleraz, eta bueno, baten bat inglesez, ba, inglesa hobetzeko mundu datorrelako, Eta e, gustatu zitaiten ezain beste, ba, bilatzen euskerazkoak, ez? Ba, zerbait gustatzen zaitenen beti tiratzen dut, eta berre euskeraz zer topatzen duten e, ikusteko edo pixkat inbestigatzeko. Eta ez nuen ez eredu hortako ez eraskorik aurkitu, ba, pasanun igual urtebete inguru, nire inguruko mundu guztia, konbentzitu nahian, haber baten bat animatzen zen euskerazko YouTubeko kanal bat irekitzera. Ez, ba, ez dakite, baldiman euken baten bat ondoan eskulanak egiten oso ona zana, ba, ari esaten nion, jo, azergatik ez YouTubeko kanal bat irikitzen, bat e, ba, tutorialak egiten honi buruz, eta, ba, besteren bat, pasanun urtebete hola. Eta, klaro, denak ematen zuten erantzuna zan, denak esaten ziaten, ba, hainbeste nahi balima dezu egin zuk, ez? Eta oso erantzun logikoa irutze zait, eta, ba, hoxe, erantzun horretatikan, eta ba, komunikazio mundua beti gustatu e, izan zaitenez, ba, oso logikoa irutu zitzaiten, ba, hoxe, ba, astea probak egiten zentzu hortan. Gainera, bueno, koinziditu ziten e, alor pertsonalean, ba, e, oso lanpetuan eukala, oda nire lanak okupatzen zuen nahi izan ezkeo eguneko gaita lago orduak azteko zazpi egunak, orduan bai izan zan baitaren modu bat niretzako zerbait egiteko denbora tarte bat hartzearen aitzakia, ez? Ba, batzuk igual mendira juten dira, beste batzuk kirol baten apuntatzen dira, edo hobi baten, eta nik erabaki nun, ba, e, uno bat egitea, ez, ba, olako zerbait egiten probatzen hastea, eta hori izango zala, neretzako hartzen denbora tartea. Eta ideia zen, ba, bueno, haber, e, nik egiten unakin, ez, ba, e, eredu izatea edo eredu ez zerbait, eredu harri bezala baizik, eta bueno, zuk zerbait e, egiten hasteko beti errexagoa izaten da, aurretik norbaitek egin baldin badu antzeko zerbait, ez, ba, zerotikan ez hastea bintzat, ba, baten bat baldin bat zeon zalantzatan, haber, olako zerbait egitera animatu edo ez, edukiz ezala bintzat, baten bat, antzeko zerbait egiten izana eta hola xe, hasi nintzen. Bai, e, eh, nik edo bastante e, eh, zaitut eh, bidea markatze eh, aldera. Uste etori eh, Euskal, e, eh, Euskal Dunnoi askotan pasatu zaigula. Eh, desertuak topatu eta beti igual ez interesatzen zaigun zerbait desertuak topatu eta bidea ireki nahi izatea momenturen batean hori normalizatua egon zedin. Twitchen ere berdina pasatu da, eta probablemente TikToken ere antzeko zerbait pasatu izan da. Ba, nik TikTok gutxiago zagutzen dut hori eh? Egiten dezuena jendeari gustatzea bilatzen dezue, edo, edo berdin dizue horrek, eta nahi dezuena egiten dezue esan egin. Eh, egiten dezuenean zerbait, pentsatzen dezue e, eh, audientzian nolait esateko, xa, eh, iritsiko zaion jendean pentsatzen dezue, edo edo zuek dakazuen egiten dezue, eta hor Venga, bueno, nik Ah, bale, Ah, bueno, zuzu, lasai. Eh. Bueno, eh, bueno, esan nik ere eh, aiora izan zela edu edugarria e, eh, YouTube-en denontzako nik uste dut zegin bezaket e, eh, Euskaldu handi bat eta ala izan dela. Baina, esan eh, dezuna, ea eh, egiten dugun, eh, besteak nahi duterako gustatzeko edo, ba, nik uste, a ber, gustatzen bat zaile, ba, are hobeto, baina, e, egia esan, sortzen edukiak da bana, ba, ezakit, ba, nire gauzak, nenun gauzak, egi egi pentatu gabea beste gustatzen zaien edo, ez, azken finean, askotan nire gustoko gauzak ba ez zeuden ez euskeraz adibidez ba drag, kuina, kolako holako orain badaude gaur egun bai baina garaian eh hasientzanean ba e, saltzeatzen ta ez da beste ikusten gero erraseteo eh, ez dakit beti gazterlea ikusten da horrelako edukia edo bueno baitan inguruan eta ba jo ba nire burarentzako jatuko naiz horrelako gozek egiten ondora aspertzen nintzen ta ba osan ba benga. Eta bestela ere nik jartzen dutena esanean, jartzen dut nik nahi dudarako TikTok bat egiten balin badet. Ba, bueno, jende erbizte bat zailo, dortzen bat zaio, ba, posten naiz zegi esan da. aiba, bueno, jendarekin, baina bestela nahi dudana egiten dut egia esan, ez daukat filtro dirik ere hortarako. Bueno, eskerrik asko bi eh? posten naiz erreferentzia bezala azkenean balio izan baldin badu behintzat egindako zerbaitek, ilusio handia egiten dit, benetan ze batzutan ematen du hori ez, ba, egin eta egin eta ez dakizu baten baten gana aiatuko dan zerbait, posten naiz. Eta, bo, jo, oso interesante eruitze zitzaiten, magi, esate zenuna, e, hori, egiten dezula, gustatzen zaizkizun gauzak ikusi nahi dituzulako euskeraz, eta egiteko gogoa daukazulako. Netzako hori, klabe da, ze batzutan, E, sarean sortzeari buruz hitz egiten danean, eh YouTubeen edo Twitchen edo alakoetan, asko jotzen da hitz egitera eta bueno, aurreko asten egin zutenuten hemen egin zan Saion ere hortik asko jotze ez dakiz zerbait e, superprofesionala izan beharko balu bezela, eh, e, ba profesionalizazio orantzko zerbait bezela eta nola bizi hortik eta nola atera errentagarritasuna hortik eta bai e, bai zait oso gai garrantzitsua landu beharrekoa, baino nik pertsonalki, edo, bai aldarrikatu nahi dut, e, gustatzen zaitelako egiten dut joera hori. Osea, guazen sortzea gauzak, eta guazen euskauzak sortzea euskeraz, nahi degulako, ondo pasa nahi degulako, gustatzen zaigulako edizioarekin e, jolastea, kamararen aurrean, probatzea gauzak, e, nahi zeta gero horrek e, erretagarritasun ekonomiko bat, zebestelako retornoa bai izango du, ez izan, ba hori ez, ondo pasatzeko eta eta gustatzen zaizulako egitea e, ez bideoak egiten ditutenen, ba ezakit, a ber, hartzailea nolabait buruan eukitzea ondo dago, ba azken finen, bueno, ba norbaitentzako aizealako gauzak egiten, baino e, bai izantzan adibidez, eh bideoak egiten hasi nintzan lehenengo egunean nere buruari jarri nion arau bakarrenetariko bat izantzan, eh sudurpuntan jartzen detena egingo dut. Eta txorakeria bat ematen du, baino oso arau zehatza izan zen, ze, e, ikusten egin nintzen, aukera, izan, aukera bat izan zitekela, ba hori ez, hemen zerbait egiten haste zeanen, edo e, saltzaren baten sartzen azte zeanen, e, gertatu daiteken zerbait oso probablea da, e, jendea etortzea esaten, jota, zergatikan zergatik ez dezu buruz hitz egiten, edo zergatik ez dezu bideo batean hau kontatzen, ez? Honi buruz hitz egin dezu gaur, zergatik ez dezu bihar beste honi buruzko zerbait egiten. Ba, bueno, ni bilin nintzen bezala jendeari txapa ematen YouTube-en kanal bat irikitzeko, ikusten aukera bat jendea eskatzen astekoa. Eta hor bildurra ematen ziten nere buruak. Ze, e, badakigu nolako ez? Eta jendeak e, zerbait eskatzen baldin badu, ba, askotan buruari bueltak ematen asti, asten zea, e, zaki nola esan ezet, eta bar, eta bar. Orgon, hasi aurretik hartu nun arauat, araua izan zen, oso harri eduki behar dut zer egin deten eta zerrez. Eta norbaitek ideia bat botatzen baldin badit, momentuan enkajatzen baldin badit eta gogoa baldin badaukat hori egiteko aurrea. Baina bestela, ez ezko argia da. Eta ez da ezer pasatzen ez diot inorri ez zor, ez diot ez diot inorrentzako ezer egiten, falta zaitena da, hau pixu bat bilakatzea, ez? Eh? Orduan, batez ere, egiten ditut gauzak, eh, nik nahi ditutelako, eta ez dut esango hartzaiak bosta ditela, ondo dago horregotea, baino ez dauka alako pixu haundirik, ze bestela, ba, seguraski, e, asiko banintz pentsatzen ze tarjetetara iritsi nahi deten, ze hartzaile mota nahi deten, e, ze zertarako sortu nahi deten, eta hasiko e, asiko banintz benetan hori pentsatzen, beste mota bateko bideoak egingo dituzke, eta ez dia, ez izango neri ateratzen zaizkianak. Orduan, oraingoz beintzat, hola egiten dut, eta pozik nago, ere horrekin. Ba, oso interesgarria planteatu duzuena, uste hori eh e, bueno, eh e, uki, e, uki idea hori noizbait bait e, euskera sortu dugun guztiak edo horren inguruan noizbait pentsatu dugula eta gehienek e, uste baita ere erabaki dugula e, gogoa ematen digunaren inguruan egitea nik e, euskal Twitchen golfeko bideo jokutara jolasten un, esango iazu nei ze publikoak hemen bai hori, e, interesgarria irutzen zait hori planteatzea. bai bai. Nolako edukiak ikustea egin duzu, zer, mot, zer motetako edukia botatzen duzu faltan euskaraz? Pentsatzen dut baita ere zuek e, saiatu zeatela alzen duten enean e, guztatuko hori egin eta eta zul hori kubritzen, ez? Baitare. ere. Bueno, hau galdera zaila da. Zer nahi konun euskaraz, jo ba, eskabar mila gozikusikonetan esan, Eh, lehenengo goz torzedan aburre nahiko nuke euskal drag race. Ez dakit, orako sauren bat, eh, nun makillatzen diren bedagin hartzen gindan euskera ez da, ez da eta etebek, Osea, etebek ito nago gondo baina, nahiko nuntzen eh, naturala, gara batean bat bat, eh, maritxu nora kanal bat, bueno, oh, zan itzela kanal hori, eta horrela kostera falta nahi e, faltatzen, oza, faltan nokat. Eta, adibidez gero, ba, ez dakit, nedi, ez esku gustatzen zait arropa, moda, baina eh diseinatzaileak, makillaje eta nahiko nola oke niki tutorials bai Ba nor bai makillatza primeran, ta gira tutorialak. Ni gaur da pentsatu agian ni bai konektu eskeran tutorialak TikToken erlas, fina formatua txikiagoa da. Baina ez dakit, ez ez ustain ondo maketzen maketa nahi egiteko hori egiteko moduan, egite baina hori nahiko nuke benetan edo e, adibidez arroparen inguruan, ba, blogger moduka, baina blogger hori ja egia da apura dezatu da gora aldi berean, ez da. Orduan, ba, benetan ekonuke, agian hori, ba, jut, e, moda ari buruz erakusa zure outfitak, zure estilo personala, e, horren inguruan, ze, benda zaintzen dut horren falta bat dagoela. E, gero ere adibidez ba, e, ba, poparen inguramean, euskal, euskal popaz aparte, ba, ez dakit nazioarteko popa, e, zakit, hor lako gauza dozkit, oain txertan, burura esan. Hori oso guztak ikusiko nuke, eta, bueno, oain txetor zaitu burura, baina e, oso oso fara naiz ikusta erztak, erztak azkarrak token, ba, horiak egin euskal ere ondo legoke. Ez dakit, hori da nire iritzia behintzat. Ez dakit ze rostu duzu nahi da. E, jo, zer ikusiko nukeen. ba, egia esan, e, eh, nahiko erantzun simple emango nuke YouTubei dagokionez, e, eh, ez naiz komplikatuko, ze nik gehien kontsumitzen dituten bideoak dira jendea pixka bat bere bizitzari buruz hitz egiten agertzen danak, ez? Ba, e, eh, zakite, eguneko gauzak, zer egiten duten, bere proiektuak eta nahiko sinplea da, baino, baino gustatzen zait konpainia modu hori orduan, ba, baten bere egunerokotasuneko bizitza e, New Yorken kontatu beharrean, kontatzen baldin badit, Nafarroko ez dakiz herritan eta ez dakitze proiekturekin da bilela eta hola, ba, igual gertukoago sentitzen dut eta e, eta euskaraz kontatzen baldin badit, oraindik eta hobeto, orduan, nik ez ditut gauza bereziegiak ere eskatzen, nahiko simple eh, jartzen naiz hortan. Ez, ez, nuke, ez dakit esaten, nola ez zer er berezia gaurik. Zeintzuk dira zuen ustez etorkizuneko erronkak Euskarazko duki sorkuntzan? Nora, nora jo, beharko genuke? Nora jo beharko genuke Euskarazko sorkuntzan. Euskarazko sorkuntzan ze orokorrean edo youtuberi buruz eta aizea. Bueno, e, urrengo astean e, planteatua dago izatea sorkuntza gehiago tradizionala nahi balin bazu eta hau gehiago interneti bide, oza, interneten e, zentratua eta hori YouTube eta TikTok eta horrelako espazioetan bai. Ez dakit, eh, nahi bai iruditzen zait igual eh, apustu bate egin marko litzatekela, sare hauetan presente egoteko E, aldan neurri guztietan, ba, igual instituzion edo, benetan Euskararekiko e, garrantzia hori nabaritzen balin bada, eta, eta eman nahi balin bazaio, behar duen espazioa, sarea bada plaza bat egon beharra daukazuna. Ordun, e, ez dizute esango zehazki hori nola egin behar dan, e, baina bai iruditzen zait zerbait serio bezala planteatu nahi baldin bada instituzio mailan euskerak esparru honetan e, indarra izatea apustuak egin beharra daudela. Ba, igual, incluso eite beti bertatik anasita, eh? ba, e, komunikabide publiko bezala, ba, espazio hauetara alik eta gehien gerturatzea, uste dut e, egin dala, ari dala pixkanaka egiten, saiak eta badaudela, e, ba, bai, youtubera, tiktokera eta olakotara gerturatzeko edukia, azkenengo urtetan nabaritzen da hori, Baino, bueno, ba ba ez? Eta e, igual ez dakit azkiren nola izango da, baino, imaginatu dezaket askotan olako E, ere mua hunditan eta gertatu daiteken zerbait izatea e, bueno, dinosauro, dinosaurio batzuk egotea beti bolantea manejatzen dutenak ez eta e, igual jende gazteagoari ez ematea eman, eman alzaizkion aukera guztiak, ba, olako espazio batean adibidez, igual hori eskatuko nuke, ez? Ba, ausartzea gauzak egitea eta eta bildurri gabe botatzea piztinara eta eta ez dakit, eh, ba gero jendian aldetikan eta hola Nik esatek zut, eh? E, bai gustatuko litzaiak e, errentagarritasun eta profesionalizaziotikan kanpoko zerbait bezala ere lantzea sareko sorkuntza, zebestela jutzen zaitetik, e, buelta berdinearen bueltan gabiltzala baino hortan ez dakit zehazkiago esaten nola egin bat Twitchen egiten nahi dean bezalako euskal komunitate bat lantzea eta sustatzea bai iruditzen zaite importantea eta hortikan e, lan politia egiten nahi dela esango nuke eta egiteko aukerak ere badaudela eta pixkan hortikan segitzea ez dakit igual gero mailik ere botatzen dunekin jarraitu dezakegu galdera potolo erantzuten Jo, ja, egia esan, ez dakitzen erantzun zure, erantzuna, no? ostean, ze, egia e, esan, esan beharreko jadana esan dezu, baina, bueno, saiatuko nahi zoze gehiago gehitzen. Ba, nik uste bete, gure Euskal Komunitatean erronka agostako bat dara, eta nik uste den, denok egin berkoen horren ausnarketa, eta zaila dara denontzako, baina izango, berko esan apur bat. E, aldi berean, bizi gara danak, elkarlotuta ez, herri e, aldez, mundu globa, globalizatu honetan, baina berko genukeagian, e, lortu euskerazko komunitate bat ez egotea inkusatuta edo eduki espainolengatik edo frantsesengatik nikuz etorri alde ba, euskal komunitatea trinkotzea eta e, sendotzea eta baita egotea lotura gehiago adiez, ipar Euskal Herriko sortzaileekin nahi ez badakit, sortu dala duela gutxi bada puntu eus e, komunikabidea, eta ba, e, oso zondo dago, eta ipar Euskal Herriko da, baina nik zutarko genula e, ba, ez dakit, e, lo, lotura gehiago edo proiektu gehiago horrelakoak. E, gero horren ikustez, barko genula, euskerazko esaretako super e, izarra, ez dakit. Ez dakit, Marina Jers bat edo horrelako ultra... Marina Jers ez barkatu, Marina Rivers, non. esan behar dizun, Marina Jers ez mesedez, <laughs> besteren bat igual. Hori da, Marina gehiagia. Nire hori. justo berdina pentsatu neon, bai, bai, sei, hori ez. Baina, bai, bai, bai. ulertzen da, eta superados nago, eh, horrekin. Hori barkatu, eh, juntzait burua benetan. Eta gian nik uzatak gondela, super izar bat, egitean bideo super utxarak, Ez eukitza inolako, e, e, izatea dantzatzen bitontak eri edo horlako zerbait. Nire, uzatak gondela, pila hori. Eta ez dakit egotea agian ah, Euskal Influencerren galaren bat, edo aiz badakit Galizian egiten dutela youtuber, e, youtuberiro dola, ba ez dakit. Zerbait, baina euskera sortzea, jarraitza sortzen duzit, erronka ere euskeraen aletikan beti dela, e, sortzen jarraitzea, amarmietra bazkagulako eta baganitu ditu barretu gulako azken zinean. super interesgarria irudituko litzeak eta uste ez dela egiten horren beste, Em, Euskal kultur mundua edo Euskal mundu ez digitala nahi, ezakit nola kristo ditu, alegia gure familiak eta interneteko sorkuntzaren arteko e, eh, Orduan, iruditzen zait, eh, baukagula ba, mundu bat digitala, ba, mundu bat ez digitala, eta iruditzen zait, bereziki, e, eh, ainaiz, bereziki YouTube, TikTok eta horrelako espazietan, eh? ez diala horren beste harremantzen e, elkarrekin ta irutzen zait superinteresgarra izango zela hoien arteko e, nasketa bat. Zula hitza txapelketa nagusia, TikTok eh movida, ez da horrelako gozak. Como e, jende digitalera ohitua ez dagoen jendea ekarri digitalera eta eta betiko mundura ohitua ez dagoen jendea eraman mundu horretara baitare, ez dakit. Iruitzen zaitorio sogoa egongo litzetekela eh, parkatueneko esan dezu, bertxolari pelketakoa eta tiktokekoa eh, eredu bezala, baino egin da edo okurritu zaizun ideia bezala. Ez, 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 osea, adibide bezala jarri, ez egindan, egin da, baino esan egin... Dela, ah, bale, bale, ez e, adibide bezala ez, esan dezu eta ez, pentsatu dute egin dela eta ez ziten sonatzen horregatik angaldetu nahi izan. Egun batean, e, Twitchen astapenetan, e, euskerazko Twitchen astapenetan, e, bueno, gipuzkoako bertxularitxapelketa zegoen eta nere herriko batek kantatzen zuen, eta emititu nun audioa e, Twitch bidez. Eta a ber, e, honestamente, egin nun, porque nahi nun e, grabatu zerbait guaia balin bat zegoen. Baina, hori egin nunean, esan nun, joder, honek euki ezak, e, ez, ez, dakit izan ziteken esperientzia super guapo bat. E, Ez ala izan, porque ni bakarri negon, eh? baina, baina, ez, baina izan, izan eta eta hortik e, asiste, idea hori como oso recurrente etortzen. Baina hori, ez, e, ez da, da horren inguruan gai egi itzegin nik orduan ez dakit e, norbaitek zerbait egin duen zentu horretan edo ez. Ia dos, etorri zaite burura e, argiakoak zian egiten zituztenak bideoak bertso txapelketa baten ingurukoak ustet Esa agin, agin eta ez biltzen ibiltzen zian komentatzen, humorezko saio moduko bat egiten zuten eta Hori adibidez izan daiteke esan dezunaren adibide bat, ba, gaur egungora gora ekarriz e, YouTubeen beste bideo batzuk edo Twitchen zuzeneko batean komentatuz eta bai, osea, ere zubiak eraikitzea oso logikoa irutzen zait bi esparruen artean eta zuk esandakoa, ba, alde batekoak bestera eramateko eta bestean daudenak e, kontaktu hori zuzenean egiteko beste aldearekin. Jose Miguel daukago hemen ikusten dut sartu dela? Hombre, bai, eta ja hai. Ondo, Vale, e, eh, igual aurkeztu zaite, porque ya besteak aurkeztu dira, aurkeztu zaite ez momentu batean. Bueno, usted den de, aurkezpen onena izan dela ordu erdi berando iristea, bai? E, eh, <gülsos> Aplikazioa jetxibet, eh, eta hemen hau. E, eh, bueno, ba, Jose eh, batzuk ezautuko nahi zuen Twitterretik eta, bueno, ba, TikTokeren nazi duela hilabete eh, e, batzuk, eta, ezan, bueno, hortan ere guztoran nahi. Zerkera zintuen zure edukia euskera egitera eta zer eman zituen ezintuen edukia sortzera? Ba, bueno, euskera egitera, bueno, e, lehenagotikan ere Twitterren egiten genuen bezala, ez? Ba, azkenean zure gertuko jendea ere bilatzeko asmokin, ez? Ba, aiorak esaten zuna, bazkenean azkenean, jo, gertuko gauzek ere e, atentzio gehiago ditu ditutela, e, o, o, o kontsumitzen ditutela, ez? Gertuko sentitzen ditutelako eta jo, ba, beste hizkuntza batean egitea arrotza delako eta oso zaila delako ba, zurea zurea bian interesak edo topatzea batzutan beste beste hizkuntza batzutan Sare sozial ezberdinak erabiltzen bat dituzu, promozirea enfokatzen dituzu, edo sare sozial bakoitzari funtzio ezberdina ematen diozu. Bueno, ni hasiko noiz, ez badalima zuen importa, hau egia esan, ditzako... Etanak oso ezberdinak dira. Nik ez dut nahasten izen desberdinak gaskaten sai ez alguzietan, ordu ni aurkitzea egia da, zaila da. Eh, adibidez Twitterra erabiltzen dut, ba, nire egunerokoa kontatzeko, nire burutazio absurdoena kontatzeko, meme grazesoen bat ikusten baet, ba, hor ba, jartzeko edo ez dakit, hortarako Instagram adibidez ezteko pribatuago da eta nikor, ba, e, nire irudiak edo jartzen ditut, baina Ez eh, ditut, eh, baina gehiago, ne perfilia nahian, ez eh, hain beste parte katu nahian edukia. Eta aliz TikToken, ba, ez dakit, sehatzen naiz, ba, e, TikToken ikusten dituan gauzak beste izkuntza ba, euskera ere agian e, sortzen, edo euskerazko asko sortkuntzari ba, e, plus bat ematen. Eta hori esango nuke dira, nire irusare sozial garratitzenak, gehiena erabiltzen dutena argi eta garbi dala esango nuke. Twitterren dagolako nire ustez, e, kristolako e, gauza ezberdinak gara eta oso oso no pasatzen da dakot beterren bat ez ere. Sare sozial ezberdinetan publiko ezberdinak nabaritu dezue, edo berdina da. Hori, oza, gaitu, aurreko galderari gaitu hori. Bale, bale. ba, bai, adibidez nire Instagramen nire laguna dauzkat, eta da, nire ezaguna gehien bat. TikToken, bo, ba, bueno, ikusten duen jenak ikusten duen, okorren, ba, euskeraz, e, eh, konsumitzen duen eh, ikusleak izango dira ezta, eta adibidez Twitterren, ba, azkenean e, Twitterren mutual edo jarraitzezun jendea, beste egiten bat zu e, txio, ba, zakit, e, aipagarri bat edo, ba, jende gehiago ap, edo, e, adibidez orain nabilera aurkezten egin klaken podcasta, ba, berizten naiz edo beste jendaren gana, eta nik Twitterren abaratzen dutela azken finean, e, direla direla, ezagutzen duan jendea, ez jenez ezagunarekin, baina liberean alduala alduela kontrolatu apuratzen den esparrua, aldiz tiktoken ikuset hori izan da hain ondo, e, kontrolatu aldulako edo norrak ikuset, eta ez ikusten duen. Hori da plan ere gogo eta esan manke? Bueno, eh, nik ni osotik eh, Twitterrekoa naiz. Eh, Twitter sare soziala batez ere, gero hortaz aparte Instagram ere badaukat, eh, publikoa daukat, baina ez eta apenas erabiltzen gauza jartzeko oso gutxi, ba, YouTubeen egiten dituten kontuekin eta hola e, zabalpena eman behartz balin bazaio zerbaiti ba, jartzen dut eta hola, baino gehiago daukat besteek egiten dutena ikusteko. Eta TikToken irekin un kontu bat, baino ba, ezagutzea plataforma, ez dute inoiz ez egin bertan. Nik esan dakoa, Twitterrekoa naiz, E, asko erabiltzen dut egunero, ba, e, zakit, e, informatuta eoteko gauzak e, jarraitzeko gero, badakit, e, pentsatzen jarrita ze erabilera mota ematen dioten Twitterrei kontziente naiz oso erabilera ezberdinak dauzkala jendeak, ez? Ba, batzutan txokatzen dit, igual ni baino gazteagoa dan e, generazioak nola erabiltzen du ikustea, ez dakit, e, e, pues igual nik e, ulertzen dut herriko e, plaza zabal bezala eta mundu guztia dagola bertan eta horrela erabiltzen dut eta iruitzen zait batzuentzako gehiago dela kuadrilarekin hitz egiten dut. Ez dakit ulertzen den ezberdintasuna, baina neri sentsazio hori ematen ditu eta bueno, hoi ere interesante iritzen zait, eh? ikustea eh, generazio batetik bestera edo talde batzutatik an bestera ze erabilera ezberdina ematen zaion sare sozial berdin bati. Eta ba TikToken ez inoiz ez egin eta ez dakit, eh, bai sartzen zait batzutan eh, igual elduegi komplejoa esango nuke eta hau eh Bo ez lehen, e, e aitu gehanen hitz egiten estrategikotasunaren inguruan, bai esango nuke igual gazte, jendea izan daitekela hemen sektor estrategiko bat, badakit e, igual arreko gaira bueltatzea dela, baina bueno, estet esangabe esan gabe utzi nahi, ez? Osa, nik batzutan badaukat alako konplejo bat, ba, mala urte badauzkatelako ja, Jose Mielek ere badauzka urte batzuk, ez gara e, eh, amabost, amasei, amazazpi urteko gaztetxoak, eta ondo dago guken ere, edukia egitea hemen eta honen inguruan hitz egiten aritzea baino iruditzen zait berez askoz ere jende gazteagoak egon beharko lukela hontan mugitzen eta klabea hori dela, osea jende gazte hori eramatea sektorea sektore hontara erakartzea eta erakargarri izatea beraientzako zerbait sortzea. Eta, bueno, pixka bat atzera bultatu nahi zorrekin, baina TikToken sartzen nahi zenen hola sentitzen nahi. Bueno, alusien nire txanda da, e, bai, aiora, ez nahi horren gaztea, egia da. E, nik e, sare sozialak e, ez berdin erabiltzen ditut egia san. Egia da, e, Instagram eta garai baten Facebook erabiltzen ditula e, ba, bari, nire ezagunekin eta kontaktuan egoteko, eta aldiz e, Twitter eta orain TikTok, E, Mikel Iriartek baino Jose Meilek erabiltzen ditu, ez? Neretzako nere alteregoa da. Osea, hemen e, Twitterren askotan ere e, botate iritziak, e, iditziak, e, e pe, pelikulak, e, erdigezurrak ere ez dira hain e, errealak, ez? Baino neretzako nik beint horrela erabiltzen da. E, Bezeetan, bai, nire bizitza gertzen da, ni, nire lagunak, nire, nire umeak, nire ez dakit, e, eta, eta beste bizare sozial hauetan adibidez, ba, ba, hori, ba, ba okurritzen zaizkidan gauzak egiten ditut, e, normalean asko pentsatu gara. E. Bai, baina, bueno, nik asko er, e, ez berdintzen dute, nire alteregoa eta nire, nire pertsona. De hecho, aurrekoan, atzo, ere nagoen, pertsona batek, kristun delizio ilusioa eramantzun, E, pentsatzen zuelako, nik Jose Miel nintzela benetan izenez, eta ostras, kristal zentez ilusioa eramantzun, jakiten ere izena Mikel zela. <laughs> dezeptzia, tio, dezeptzia. Engainatu garete. Oye, <laughs> ni te hartu beta. no la eh, de... la Barbie. <risa> <risa> qué fuerte, qué fuerte, o sea, <laughs> es indesinisto. No la sare sociales berñeta ko sortzaileen arteko harremana badago. O sea, bauza hermana sare sozial bereko euskal sortzaileen artean ta urrengo galdera eh, euskal komunitateak ezagutzen ditu sor, eh, euskal sortzaile digitalak, nola landu hobetu dezakegu hau? Eta horrekoan e, hitz egiten nuen e, Julen Portillokin, beste tiktoker badala, ez dakit zuten nahi dan, e, gazteagoa da, beste zea badu, eta, e, bueno, esatezian, e, jo, ez nola egin dezakegu ez, ba hori, ba, e, sortza e, e, ba, batera egoteko eta, eta, eta zehote sortzeko da non Eta nik esan jo, baina adibidez, tiktok eta twitterren iruditzen zait oso publiko ezberdina daula, oso sortza ezberdina daula. Eta batzuk agian koinzitu dezakegu, baina oso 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 ez berentea era. Nola uztartu hori? Ba, ona izango da, eh, seguraski, zeren azkenan dano kaude batean edo bestean edo bueno, ezagutu ditzakegu edo edo sare batek bestea elikatu dezake, ez? Eta ona ba. baino, baino da, baina baino bainogia da hori arrakala bat bada hola. Bai, bueno, nik esan beharra daukat adibidez, e, eh, or, e, eh, nire, oza, sea, nik eukietan arremaz izan da, azkenean, eh, orain, hain ezen, eh, bueno, podcastan kolaboratzen duan da, da nire, ez esker, ez bain nun Twitterren, nire mierdak jarriko edo, ez duten, ba, horretarako deituko, zen sortan oso eskatu nago. E, Ibilizan, ez dakit mamarratxe ba, egiten Twitterretikan, hor la lortu betelako eh, ba, bueno, podcast hortan parte hartzea eta ja esan, jo oso ondo dago. Baina bestela ja esan, ai TikToken ez dakat harremanik horrekin, ta bueno, Twitterren ere bestela Ba, ez duan ezan ere burua konsideratzen, e, sortzaile, ez dakit, e, ba ez ez da hori planteatu, baina, bueno, badaki zuen, nahi baldin badezu harremanetan jarri, aldi, idatzi, ez dakit. Em, hau, eta gero, ba, Instagrametik da horrela, ba, ez, nik ez duara konziratzen Instagram, nire, ez sortzaile edo edukia e, e, partekatzeko ere mua. nik ere diferente perzibitzen ditut, e, saiz sozial diferenteak, ba, hori, ba, Twitter, e, basari sozial bezala hartzen dut, ez, ba, nik sortzen dut, baina nik sortzen dut txio bat, eta beste dozeinek bezala, hor duna, harremana da oso hori plazakoa e, pasako banintzia youtubera e, ikusentzunezko formato bat sortzera, ba, hombre, youtuben, bertan ez dago, ez nuke esango, badago nikola euskal sortzaile e, plaza hundiegirik, baino e, Twitchera salto egiten baldin badugu, antzekotasuna hundienak izan ditzaketen bi plataforma ezberdinak izan da, ez, bazken finen ikusentzunezko eduki luzeagoaz, e, TikToken ere bai, baino, bueno, formato motzeko zerbait da, Hor, eh, esango nuke baiet, badagola eh, komunitate bat eta badagola komunitate horretako kiden arteko harremana handia. Ni nago pixka eh, komunitate hortan YouTubeko infiltratu bezala onartzen daute, <laughs> baino gehien bat tuitzeko jendea da, baino hortikan bai dago, eh, ba bueno, irumila tuitz kampainaren arira, eh, sortzen hasi izan eta antolatzen hasi izan komunitatetxo bat, aurreko hasten aitu zinaten horri buruz hitz egiten eta hortikan bai ateratzen dira gauzatxo batzuk, esango nuke ba daudela harremanak, eta gauzak antolatzeko ideiak, eta e, ba nola egin daiteken hau zabaltzen eta hobetzen jarraitzeko ba brainstorming konjunto bat, ez? Eta, eta talde izaera hori, e, ba hori nola egin daitezkeen gauzako beto, egiten dala maila hortan. Orduan, zehazki, YouTube-en ez nuke esango, baino Max Mix moduko bat badago ikusentzunezko luzeagoen e, sektore hortan, Twitch eta YouTuberen artean, eta hor bai badago, inter oso interesantia iruditza zaiten sektore bat eta harreman batzuk. Bueno, eta Twitterren ere egin dugu komunitate txoa batez, baina gehiago aixi aldirako behar bada, ez? Eh? <laughs> bueno, baina txiotx sortzea bera bastante gauza e, berritzalia eta interesgarri izan zen, ez gure komunitatean esango nuke? beste, beste leku batzutan, bastante oikoa da kedaena eta guzti hori, Euskal Herrian ez dakitorren oikoa dan. Eta hor duan, e, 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 zera, bat egitea txiolariena, eta gainera, Euska, Euskararen bueltan ez, ba, ba bastante, oza, Euskararen bueltan da, e, gabiltzan txiolariena eta hori, bastante guaia, oza, bastante ideia, nire, interesgarra izan da, balio izan duna gero jendea ezagutzeko, eta zakit, em, oza, garrantzia ematen dira, la horri, vamos. Bai, baina uste ge, gehiago dala ez, edo erlazio pertsonalak e, sustatzea, beste zer baino, ez, eren beste e, gelditzea, ba, ba, beste eduki batzuk sortzeko, ba, plataforma batzutan, ba, TikToken, o, o, o YouTubeen, ez, ba, ba elkarrekin, e, ba, gauzak egitea, e, ez dakit zu gehiago du, e, txiokatzea personalagoa eta bakarrik egiten dantzu zer da, ez? ez. bai, bai, benzen, Hor, hor Baitare e, jarri nahiko nuke maiaren gainean, ez dakit norbaitek jarraitu nahi dion gai hon, jarraitu nahi dion gai hau, eh, justo, eh, Twitchen inguruan sortu da komunitatea, ez? Eta da borrokan dagoen bakarra. Esan nahi etena da. Eh, Twitchen euskararen presentzia ez dago batre bermatu eta, de hecho, saboteatu da dago, nahi balin bazai horla deitu. ez, ez dago aurkitzerik eta komunitatea gehien bat horren inguruan sortu zen, ez? Behar bat, e, behar komun bat zegolako eta horren inguruan juntzan eratzen. Gero harreman pertsonalak eta hartu ditula, baino oza, beste, komun, komunitatetan igual ez da, behar hori egon, nahi bez YouTubeen Euskaraz e, jarri egitezke bideoak, arazuri gabe eta horrela. Bueno, a ber, es que esango nuke plataforma beraren berezine, berezitasunetako bat dala Twitchena, ez? Osa, izkuntzaren arabera sailkatzeana YouTubeen mm, ez da, ez berdin funtzionatzen du, nik, osa, ez da eh, sartzen zea eta berzeinari dan euskeraz. Osa, hori egiten duzu, o, berzeinari dan gazteleraz, hori egiten dezu gehiago, bat Twitch bezalako plataformetan, orduan, behar konkretu hori, edo aldarrikapen konkretu hori eukitzeko aukera, ba, bai sortu zen justu plataforma hortan, eta eta itzakia horren arabera jarri zian e, martxan. Aprobetsatuko dut esateko, elengo azteko e, sola entzuten haitu nitzala, eta, e, eta oso kerrez bali manago, maitek esantzun, zun, e, e, bai ez, yes, maite izan zen, e, tuitxeko ordezkariren batekin edo izketan aritu ziala eta ordezkariak esan zula bueno, aprezio handia ziela hizkuntza minorizatuei eta e, babesten babestu zitula eta sentsibilitatea bazuela plataformak hizkuntza hoiekiko, baino, eta gero zegoen, baino handi bat, esaten, bueno, eske behar da masa bat, eta behar da izatea e, sortzai espezifiko bat, eta behar da mm, diruaren hotxa egotea pixka bat horren ondoren, eta Bueno, ba, justu hori entzuten unean, pixka bat e, heiter jarri nintzen, esaten, hombre, a ber, ba, bestu nahi baldin badezu, eta, eta superinteresanteak iruditzen baldin bat zaizkizu izkuntza minorizatu hoiek eta bultzatu nahi baldin badituzu, etiketa bat jartzea ez dut uste hainbesteko lana denik, orduan, bueno, horretziko den ere heite ba. E, gure ondoko, erdal komunitateak oso oso dia. oso ahondiak dira, oso, eza, ikera garria dira, eta orduan, e, kao, hor e, gaude bastanteeko bastante eko probleman, zen komunitatea onditara junei balin badezu momentu honetan, uko egin behar diozu izkuntzari. Ez dakit, hor, e, iruditzen zait, e, super ez bai da, ez dakit ez bai da. Baina, super gai interesgarria, e, nola gerturatzen zaten e, kontu horretara. Noizbait, pentsatu dezu e, zerbait e, gazteleraz, inglesez, frantxezez egitea, jende gehiagoren gana iristeko, zuek zuzenean euskeraz pentsatu dituzue gauzak ala izan bardulako eta zuek, zuek ala nahi dezuelako izatea, euskeraz nahi dezuelako izatea eta listo. Zein da zuen kokapena kontu horretan? Ba, adibidez nik beti e, euskeraz pentsatu zenen egingo nuke, da, pesan jo, ba, gian banu ez dakit frantxez, gazteleraz, inglesez edo, ba, noski, agian publiko gehiago lortuko nuke, baina aldi ere marea baten ertian egon zinateke, ez galdera hori dute beti azken ere musikari, ez, ez ez egin ahiago egin ingelesez, entzule gehiago izango dituzu, baina azken finean entzuleak azkat ere euskeraz darako, eta euskeraz dagoen ez dauden hainbeste esparru, ba, irekitzen ez entzule esparrua ba, ere entzule edo gehiago, eguiko e zenuna bainoan. Gaztelera, azta, duenean, ba, saaretan, agindan, e, bat, danen, e, gaztelera, ez da, nik esan beharra haukat, adibidez ikusten dudanean, ba, saretan ezaguna egindan Euskaldunen bat, asen danean gaztelera jotzen, hasieratzen, batean Euskatzen zunan gehiago, aizburuan buruan, ba, adibide batzuk, ez dakit esan alituan edo ez, <laughs> baina neko murro maten di. O, ba, dibiz, dakit, nerea ez nartzen amurro handia, e, Iban Garzia, tipoa, sizan, jo, aina euskalduna, du primeran euskeraz, e, Zaki, ez dako inako zateasun nik, hasi bideak euskeraz egiten, eta momentu ezaguna egindan apurtxo bat, ba, e, bere euske, euskera saldo du erudutzen zait, eta horrelako gozik izan amorro maten didate, azkenean, ba, maz, irudetza saltzen dugula gure hizkuntza badiruaren diruaren truk eta fama den truk, nik uste dut ere hori zala egiteko bidea, hori da nire iritzia eta zentzua galtzen ere galtzen du egiten dezunak ere bai, ez? Modu hortan. Baina azkenan ez da hizkuntza soil bat, ez da e, itzuli egiten dituzula zure bideoak eta kitxo, ez? Azkenean bak ego hizkuntza baten atzean zer dagoen, ez? E, kultura bat ere badagola eta behar bada e, egiten dituzun umorezko bidea demagun e, egiten ditudanak, egingo e, maritu gazteleraz, lukete garraziarek eukiko. Osea, o testo ingurua guztiz aldatzen dutako, bai? Orduan, osea, eta naio et, e, egin, e, gure hizkuntzan e, eta neretzako baliagarria dianak, ez? Eta ingo banu gaztea ez zu esan nahi publikoa bider eun eukiko nunik, inola ere Eta balau jendea saiatu dana, eta eta olako gauza probatu ditunak, eta, eta gaizkia eta zaionan. I, Iban Garzia ba, da hasi gehala, ba orain Telecinco da eta Gazteaz da, baina telezinkorako orako esan genezake, ez? Eta ja beste gauza batzutaz hitz egiten du, ez du lengo berdina egiten, ez? Gazteaz. Ordun ez da bakarrikan itzuli egiten dezula, ez? E, zure bideak itzultza dituzula, baizik eta ba guztiz aldatu berrezu testu ingurua eta benetan gustatzen bazaitu egiten dezuna, ba ba ez dio zentzu hondirik etopatzen topatzen Bueno, nik e, justu adibide konkretu hori esan dezutenez, Iban Garziarena, bai esango nuke kasu konkretu hontan eta eta ipatu denez, ez ez uste egindunik berez euskeraz hasi eta gaztelerazko bide bat, gazteleraz e, asizun bere bidea YouTubeen neri, kasu, bueno, eta eskubide oso daukala iruditzen zain, naiz eta neri munduko pena guztia eman, eh? eta, eta ez da lanik egingo nuken bide bat, bat ez da nere eredua telezinko lanean nahitzea, baina bueno, hori baldin bada berari gustatzen zaion eh, agenda eta bere lekua, bueno, errespetatzen dut hori hasieratikan esan da. Neri Ibanen kasuarekin pena hondiena eman izan dira beti izan da e, eh, komunikatzaile euskaldun bat izan da bere sare sozial pertsonaletan eta eta hori ez YouTubeen eta Instagramen eta gaztelera zaritu izan dena beti, Eta gero, e, lanean aritu izan denean, e, euskerazko telebistan aritu da euskeraz. Eta hor bai iruditzen zitzaiten kezkagarria bere jarraitzailedian gaztetxoek asoziazioa egitea Ibanek lanean euskeraz egiten du eta ondo pasatzen duenean bere denbora librean gazteleraz egiten du. Neri kasu konkretu hontan horrek eskatzen indu batez ere ze azkenean askotan esaten dan zerbait da, ez? Euskera e, lortu behar dela e, eh, akademiatik ikastoletatikan eta eskola aire hortatikan askatzea eta aizialdira eta ondo pasatzearekin ere lotzea. Eta iruditzen zitzaiten justu berak hizkuntzak erabiltzeko zeukan moduak hori representatzen zula. Ba, lanean, telebistan, euskeraz eta ondo pasatzen detenean nere kabuz gazteleraz. Orduan, bere kasotikan niri horrek ematen ziten pena handin. Baina, e, kasu konkretu parte aparte utziz, e, bueno, nik, e, nik ez nuke edukia sortuko euskera ezan beste hizkuntza baten, e, ez nio ke zentzurik ikusiko, ba, bueno, ni euskeraz bizina izelako aldeten neurri guztitan, eta sortu ere euskeraz sortzea ateratzen zaitelako, eta gaztelera zerbait egiten jartzea, ez bali bada oso gauza konkretua zerbaitetarako, e, baizketan ere zerbait pertsonala oso artifiziala aterako litzaiake. En, eta hortaz aparte, iruitzen zait baita, e, eh, egia da, gazteleraz edo erderetan, ez, ba, inglesa izan liteke edo frantsesa ere bai, egia da badagoela publiko objetibo handiago bat, evidentea da, basko ere milioi gehiago dia izkuntza horietako iztunak, baina iruitzen zait, e, eh, espejismo faltxu bat sortzen dala jarraitzaileko puru potentzial horren inguruan, ez? Eh? ba hori, zergatikan ez tezu egiten gazteleraz, jarraitzaile gehiago izango dituzu e, baino sortzaileak ere ni baino askoz ere gehiago izango dira, ez? Osea, euskera egon daitezkeen egon daiteken sortzaile kopurua edo gazteleraz, ingelesa, ez frantsesa egon daiteken sortzaileko kopurua e, konpara ezina da. Ordun, bai, entzule potentzial askoz ere gehiago daude, baina eske kompetentzia izugarria da. Eta zuk ikusten dituzun e, eredu gutxi hoiek e, ikusten dituzu, baina ez dituzu ikusten bidean geratu diren beste milaka eta milaka eta milaka. E, oaindala gutxi, o aurreko urtean ezakite zehazkia ateratzen zian, tuitxen inguruko datu batzuk eta eta ikusleko puruari erreparatuta zenbat iristen zian, e, ez dakit, osea, eski pasada batzan oso porzentai gutxi azan, amarretik gora igotzen zana, inkluso, osea, e, zentzu horokorra da, jendea dago edukia sortzen beste hizkuntza batzuetan, askoz ere, ikusentzule gehiago izan ditzaketenak, baino milaka pertsonari dira sortzen eta igual ez dutenak zuk euskeraz izan ditzakezun ikusleak baino gehiago. Orduan bai daukat espejismo izugarri baten sentsazio hori, ez? De, gertatu daiteke, baina e, esango nuke aukera gehiago dauzkazula zerbaitetan nabarmentzeko euskeraz egiten baldin baduzu. Ze e, igual izango zea lehenengoa egiten duna edo izango zea e, hori egiten ari da oso gutxienetariko bat. Orduan, egia da, ez dituzule aukiko milioika entzule inoiz, ez garelako hainbeste iztun, baino e, foko bat zure gainean eukitzeko aukera gehiago izango dituzu, ia seguru. Bai, hori seguru. O sea, oso, oso, oso ondo esplikatu ez du. <laughs> bai. Bai, bai. Erabat ados nagota, egia esan, e, nik uste azken finean, ebatan eta da, ez dakit, anafora bezala, nora saen dutena, Ni aberatsa izango ba nintza nuke, baina neski daude oso aukera gutxo ere iteko, ba berdina da, hor hizkuntzan izkuntza handietan, oso aukera gutxia e, zure helburu horretara, ze asko zaukera gehiago da, eta hortarako betu zentratzea bat zuk egin ere zuen eta zure izkuntzan egiteko egia esan, oza, erabat bueno, eh, eduki kontsumitzaile modura gehituko nuke ja hau ikuspuntu egoistago batetik, esango nuke, osea, nik euskaldun bezala euskeraz ikusi nahi ditut gauzak. Orduan, ez gea hainbeste euskaldun beraz mesedez euskalduna baldin bazea eta sortzeko gogoa baldin badaukazu, egin euskeraz, zeske e, beste erderatako jendeak ez du hori egingo, orduan, hau da oso ikuspuntu egoista igual, eh? baina nik euskeraz jaso nahi dut, orduan, euskaldunak ez balin bagea hori egiten degunak ez du beste inorrek egingo, eta inglesez, gaztelera ez edo frantsesez egin dezaketenak, ba, milaka dia. Itze egiten zeundetela apuntatu ditut bi gauza, eta komentatuko ditut oiek, zuek nahi balin bazue e, erantzun, eta e, horita gero irikiko dut e, aukera hori e, jendeak e, parte hartzeko, ¿vale? Eta e, idatzituten gauzak bia, txoministak eredu, hau da, txoministak e, web, sali, web seria, ez, web seria, ez? E, izan zan, gauza super interesgarri bat niretzako zen, zan e, euskal komunitateak, euskal komunitatearen egindako seri bat, baina ezke gainera, e, e, referentzia oso e, Twitterren ordu asko sartzen ditun jendearen erreferentziak eta hori iruditzutzean liluragarria. Eh jende askorengana iritsi izan ez. E, ikusi zun jende asko superrealizatua sentitu izan, nik uste dut baietz. Eta hori nire uste da gau, e, bidez e, bide super super guapo bat euskarazko edukia sortzeko. Eta gero, e, jarriet e, balorez berdinena. E, megakomunitateak, mon, ni bereziki Twitch ezariko naiz, porque hori da ezagutzen detena, e, Twitcheko mega komunitateak e, gaztelerazkoa da super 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 handia. E, ber, e, orko izarrak eta orko erreferenteak daude hitz egiten Andorra e, Andorrara joteaz eta NFT eta mierda dietaz eta orduan irutzen zait dala espazio super interesgarria komunitate txikiagoak mm, bestelako bizipen batzuk ditu nenean e, eredu talka bat nahi balin bat zuela ditu proposatzeko eta mm, balorez berdinak bultzatu, eta beste mundu ikuskera batekin sortzeko gauzak, eta hori superinteresgarria iruditzen zaitu baita ere, ez diketari begira balin bezu dola Bai, ni oso da eta e, iruditzen zaitu, euskeraz, e, hainbat eduki ez dira leikusten, bueno, eh, oh, eh, seguru eh, Andorra juteaz eta eh, ez dugu laite ingo, zeren eh, oraingoz ez dugu diru asko ere batzen honekin, baina adibidez eh, nik ikusi ditut, plataforra zerdinetan, eh, eduki, klasista, arrazista, misogino eta euskeraz ezin ez dira topatu, zorionez, ez dakit oso zuriak otegeran ere, eh, baina egia da, ba, tinte horiek dituzte duten edukia ez ezin ez dela topatu oso edo oso zaila dela topatzen. Bueno, ni kurse de Teresentzu batean esaltzenarekin lotuta, ba, zaila dela topatze eta agian ere nola euskal istun edo komunitate militantea da, militantzia horrek eta azkenean naiz ta ez da naiz militante, ba militantzia modu bat da ez da. Ba, nikuz horrek dakar ere horrekin batera hainbat balore edo ematea. E, Eta eren ikustet ah, horrek nolta, eh, asko ez gaitasun zungileago kagula ere gure ideiak eta nazaleatzeko zen nola e, eh, iztun komunetek ah, txikiagoak diren eta gure e, eh, haotxak oi hartzun gehiago daukazen zu batean. E, eh, noski ez da, hoge jarraitzen norbaiten e, eh, ideologia baina gure herriko plazan diozen modua, ba, aldu, eh, oi e, edo ez da bai da bat, piztuan ikustet horrek em, garrantzi handia duela. Nik e, eh, bueno, igual eh esan duenan eh, aldetikan dala, ba igual eh, jende konkretu bat hasten da edukia sortzen, ba, behar bat ikusten dalako eta perfil horretako jendeak igual ez ditu eduki mota, balore konkretuko eduki mota batzuk sortzen, ezta? Baino ala ere ez nioke jarriko eh igual hizkuntza bati e, ez daukan purutasunik, ez? Osea, e, lagun batek esaten du moduan, ba, sortzen denean diskurso bat era bat gorrotagarria dana edo era bat aldrebesa dana, baina euskera sortzen denean esaten du, bueno, ba zepoza e, normalak gea, ez? O da, euskera ez da beti ona, beti puroa, beti balore intrinseko zoragarri batzuk dituena. Ta kakazarra ere badago, euskeraz igual ez dago sarean hainbeste edukirik horretan, ba, ez dagoelako hainbeste jende hori sortzen, Baino, baina, bueno, ez dakit oso ondo ulertzen den esan eh? baina, bueno, hori behintzat bai esan nahi nune. Eh? Eta gero, txoministak aipatu dezunez, eneko, ba, ere zoragarria iritu zitzaite webserie hori, eta e, irudamatzekoek egindako lan zoragarria, baina, bueno, esango nuke izan zitekela, ba, beraiek egindako apostu moduan, ez? Ba, igual, e, beraien proiektu bezala, ba, ba jakin da igual edetzala publiko zabalen erairitxiko, eta igual, ba, esan degun erretagarritasun horren gainetik, ba, saiatu nahi zelako horrelako zerbait egiten, eta iruten zaite maitza eta esperientzia oso na dela, eh? baina, bueno, hori, ba, beti dago zerbait sakrifikatu behar dezu horrelako zerbait egin izateko? ni ere e, oso ados nago aiorak esan e, ez dut ez dagonik e, jendea e, gauza turbiak egingo lituzkena, agian dauka zailtasuna topatzeko bidea gauza turbiak e, esan eta egiteko, edo agian e, zailo altabotzik jarri nahi beste komunitate batzutan mm, jende gehiago dutenez, e, topat topa dezaketen moduan nik azkeneko apunte bezala, eh? Osa, e, eh, euskiraz ere egon behar du. Osa, nik hori argi dakate, eh? Ez gara lapuruak, osa, ez pentsa, pentsatzen detenik, ba, ez guk dena ondo egiten dugu, eta dena militante, eta dena, osta, ez, baino, irutzen zait, jo, egiten dian gauzak, Ez dakit, igual gutxik galako eta, eta, eta igual hasi e, berriak baino, baino zentzuz edo pixkat egiten direla. Bai? Bai, ni batez ere esan nahi nun, eh, bazakit aurreko botan nare ukin nolako elkarrizketa bat e, lagun batekin eta eh, bazakit eskuineko zein zan euskera zebilena eh ez dakiz egiten eta eta esatezu jo, mina ematen dit adierazpen hauek eskuineko adierazpena hauek euskera zentutea eta eta netzako kontrakoa da, osea, hizkuntza bateko osasuna duki berbaliin badu entzun behar dezu e, entzun daitekeen edo zer gauza hizkuntza horretan. Naiz eta esaten den astakeri galanta izan eta horren aurkako diskurso diskursoak eraiki behar izan, baino astakeri hoiek ere entzun daitezela euskeraz. Hori da foro kotxes bat behar dugu ere. Foro bere bilak edo deitu naizun bezala, baina holako bueno, zeuden ere. Hori <laughs> ba daukagu, zu zeueko Foroa, forokotzen osantzekoa da, eni sartzen naiz, eta bueno... Ah, bai, esan dira ikurra. sartu hori handi dira gomendioa. Eta dena nire Eta dena esan duenakin. Eta euskeaz behar dugu dena, dena. Ezkuntza normala izan behar geha, behar dugu irainak. Behar dugu eskenik salbamena, eta euskeaz adibidez. Ez, ba hori. Mesedez, oza, gaztetxe, gaztetxe drag race eta magic presenta duta, mesedez, mesedez, mesedez. Egingo nuke, badakizue, badak zer idazu, nik Ikusi, nuke <laughs> ikusiko genuke, ikusiko genuke, ez dudarik izan. Kaixo? Bueno, lehenengo tabi dizkerrik asko olako gauza bat antolatzea gati, oso interesgarria, benetan. Ni, bueno, ni de txikia mundu honetan, bueno, nik eh, jakintza zuen inaiz larogikoa, inaiz ja zahar bat, soltzai <laughs> munduan, ni ustez. Baina, bueno, baina guztaren zait mundu hau eta egotea e, pixkate eguneratuta, ez? Eta nire esperientzia propiotik, esango nuke, baina inaiz Twitter oso salea, asko guztaren zaite informazio kitzea, eta egin ditu nire saiakerak ere zorkuntza mailan, ez? Adibidez, ni nago orain edo gu gaude bilaldia antolatzen aurrengo urterako eta bueno, ba zitzaidan egitea, ez? Ba, bideo txiki batzuk ba gurasoei eta ba azaltzeko, ez? Ba, nola da bilaldia egingo duguen bla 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 bla. bla. oso fuerte asi nintzen, eta, bueno, ba, maten zuen, funtzionatzen zuela, baina gero konturatu nintzen horrengo bideoetan ja gero eta ikusle gutxiago zeudela eta azkenean zaten jode eman ditut iru ordu bideoa <laughs> prestatzen editatzen ez dakiz er eta azkenean hogei e, pertsonek bakarrik ikusteko bideo hori eh? de, jode <laughs> benetan melezi alditu lako esportzua ez jendearen gana izteko ez Ruan, Hor nagaritu eh, nabaritu nuen pizkatzaskoa, esan ez? ez, jo. Maten du, ba, heldu zaitezkela erraz, edo indiazkezula gauzak errastu ez, jendeari erbieltzeko, baina gero, ba, esperientzia esan zidan, ba, bueno, ba, agian, ba, bueno, ba, igual ez nuen asmatu, edo, bueno, sin maz, ba, esperientzia hori ez, eta azkenean, ba, bueno, ba, atzera botan nintzen, eta, bueno, boi negil beste gauza batzuk esploratzen ez. baina hori da pizken dire esperientzia txikia, eta zein zaila denez, jendeari engantzatzea, eta jendearen gana iriztea, eh? nahiz zure honena eman, ba, ez da, ez da erraza, ez, jendearen gana Eta oso interesgarria eritu zaitu zan duzuen azkena, nola, e, ba hori, mod, oso modan daudela hori intuitzak eta eta beste plataforma batzuk, eta bueno, badaukagu, tenik uste falta zaizkigula, erreferente zan duguna potente batzuk, ba, edibidez, okurritzen zaite dia moduan, ibai janos dela munduko famatuena, bilbotarra izan da, ba, euskera e e e balu zaiotxo bat bakarrik, ba, euskera eta euskera dintzako, e eta euskera dintzako, ustez eta bueno, azkenik ba, ere, hori, eaukeratzea ea, euskera zitze egitea, edo produzitzeak ere, esan duzunan, nire zola duz nago, ematen dizula aukera, ba, E, e, jendea zagutzea, zan egot, e, gutxi dira gara gauzak sortzen, hor no da den artean e, zagutzea, ez, elkarre zagutzea, eta gian gauzak elkarren egitea, ez. Ordua bueno, bai, ba, hori apizkan dire esperientzia, eta, bueno, askartu ere zuen, an, egin zuen e, e egun hau edo, hori besterik ez. Bale, eskerik asko zuri e, esperientzia konpartitzagatik, Oh ez yes, ba igual pasatzen dituzula hiru ordu eta gero ia ikuslerik ez daukazula egindako bideoan eta eh gerta badakit gertatzen dela eta nere kasun ere badago halako kontraesan bat, ze, eh, bai iruditzen zait ez dago la jende gehiegi euskerazko edukia sortzen, baino aldi beren badauka sentsazio bat ezin ezin daizela iritsi euskeraz sortzen den gauza interesgarri guztiak ikustera. Ordun hor badako badago alako kontraesan moduko bat, ez? Ba, egiten dian eh, batu itxeko saioak edo egiten dian eh, mai parte hartzen du mailinguru podcast hoiek edo e, sortzen dien bestelako podcastak bartxipielagoa egon dana bezala, oza, orain dikana azkenen guatalak falta zaizkit. E, ez da, ez aitin bitzen hainbeste sortzen danik, baina aldiberen ez dit ematen denbora sortzen dan guztia, ikusi nahiko nukeen guztia ikusteko. Orduan, bai, bas, igual eh, lantzen dituzu bideo batzuk eh, denbora askontzea, eta gero, ba, ez dituzu lortzen espero zen ditu ikusteak. Ba, hori ere, gertatu daiteke. Eh. Eta iruditzen zait, ontaz aparte baitare, e, gauza batzuk sortzea ondo dagola sortze utxagatik. Eta ez horren beste, ezakit, agian gauza batzutan, bai interesatzen zaigu denadalako delakoagatik, behiratzea zenbat jendek ikusten dut guzti hori, baina nik batzutan sortze ditut bideo e, batzuk, egite ditut bideo batzuk, egiteko plazer rutxagatik, edo ezakit, ahibidez daukat kanal bat tutorialena, eta e, probablemente ez dut nire ikusiko, baina nahi dut, noiz bait, norbaitek bilatu nahi balin badu ekiz gairi buruzko tutorial bat, topatu alizatea euskeraz. Eta ez badu bilatzen eta ez badu topatzen, pues bueno, pues ez da zer gertatzen. Beha, behintzet, horruztea e, aukera ez da, horrelako gauzak ere interesgarriak uruitzen zaizkit. A2, de hecho eh ASMR bideoa euskeraz, nire lehengoa ASMR bideoa euskeraz olaxei nun. Ez дуn ustek entzulerik eh izangozunik eta gero sorpresarako kanaleko bideorik ikusi netarikoa da, baino nire ideia izantzan hori, ez goazen eksploratzera. A ber, hau nola dan euskeraz eta goazen ba beintza saiatzea eta ikustea zerratera daitekeen hemendik. Neri gustiratuko litzait dake nekori galdera bat egitea eta da la zenbat kontu ezberdi dituzun sare sozial ezberdinetan. Gutxi <laughs> <Mucho> gora bera. <laughs> Hori nik ere zakit. Asko, asko, egia esan asko. Eh, osea, Twitchen ja iru kontu dazkat. <laughs> osea, imaginatu, Twitchen e, eh, bai pila dazkat ez dakit. Nidea, nidea. Baina ondo atorkite, da berez eh, kontu asko egin ditun eh, beste, bueno, porque hasi eran pentsatzen gauzak e, eh, sekzio, osea, aparte, aparte egitea, ez adibidez. E, eh, Deskiziatu nagonean idazteko espazio bat izatea, eta gero zer idazteko beste espazio bat izatea horrelako gauzak. Eta, eta horrela azte baina gero ez ditut erabiltzen, eta gero bakar erabiltzen dut, eta dauzkator gabe pila bat. Bai, bai, bai. Euskarazko kanal gehien dazkan pertsona, eh? seguro, hori seguro. Euskal sortzaien euneko gehi tamarra eneko dira. Uy, esango dut gutxi gehala, baina, eh? ez horren gutxi enekorena kontutan hartu Bueno, ez dakit eh, kalitatean horrek baina, bueno, bai, kantitatean bintzat, bai. Bueno, nik jakin daizuen izuen, eh, ibi adibidez, eh, kontaktuan jarri gara eh, batzu ekin hau egin da, eh, game, game ekin ere, jarri gara pizkan eh, kontaktuan, bizkatzea eh, horretan elkarrekin, eh, solan, ba, mundu virtualan edo lako gazteentzako hausak ez, eta animatu ba, nahi ezkero edo zerbait egin nahi ezkero ba, e, pres gaudela, ediketa gaudela, ba, zerbait olan guztien e, artean antolatzeko, ibialdi egunerako edo urtean zehar zerbait egiteko. Kurun hori hor unbidapena. Bale, Bonik, eh, hau komentatuko eta, bueno, ez balin badu inorre keskatzen itza, ba, utzi zakegu, hemen, berda. E, urrengo astean, beste saio bat egongo da, bale? baino amarretan izan beharrean, sortziretan izango da, ze e, izelarietako batek e, zintu amarretan, eta orduan, pues, sortziretan izango da. Eta izango da, bi izin eta orduan, hori izango da gehiago, sorkuntza e, tradizionala, ez dakit nola, ez dakit nola, et, bueno, beraien lanetaz, e, eta dauzkaten oztopoak, ez dauzkaten oztopoak, eta pixka bat horren inguruan izango da, urrengo saioa. Ole, ba, galdetu nere parte zaber baten bat animatzen da arxipielagoa, seriera eramatea. Ze entzuten un bitartean podcasta esaten unik hau ikusi egin nahi bet. Eta hori egitea ez da YouTubeko bideo bat egitea bezain erresa hori guai dago, eh? espazio ezberdinetako sorkuntza kelkar nazten hori zori guai ongo litzateke ikusteko. Galderarik balin badago, bak ez azken aukera. Eta baten balotxatu baldin bada, ba, Twitterren idatzi eta erantzungo dugu handikan. Bai, e, hori, e, za, dago, bueno, bazegoen aukera, Twitterren e, Eh, bakarrik edo bi traolarekin idatzita, pues irakurtu, ni no izan behiratu, eh? ez dut asko behiratu egia esan, baina, bueno, no izan behiratu, eh? eta bestela, eh, nahi balin batzuet, bakoitzak azken hitza eta horrela gurtzen dugu? Bueno, nik besterik gabe eskartu nahi nizuneko, hartu duzun lan hau, e, uste oso lapolitea indezula, oa zerala egiten, eta eta gustatuko litzaiak eh, asko irautea. Orduan ba animatze zaitut honekin jarraitzea, zeren oso oso ideia ona irutze zait. Eta hoxe eta ba beste hori eskerrik asko eta eta euskeraz e, eh, sorten jarraitzea. Besteik ez. Bueno, eneko eskerrik asko gonbidatzeagatik. Oso saio interesgarri izan da eta gehesan hitz eh, egitea bai Jose Mirekin ta Aiorarekin ba primerako izan da. Naiz eta enteratu Jose Mier ez izena. <laughs> eta bueno, animetan zaitu den hori ere sortzera, e, goazen egitera mesez Euskal Drag Race, e, hori da nere desira, hasi que egon mauka idean proiektua, ba, kizuen ondago nere Twitter kontua. E, bueno, hengo pr promo pixkatxo bat, e, nahi baldin bat zuere ikusi ba, nun nagoen, hori entzertan nahi naiz e, aurkezle moduan arroba egin klaken e, podcastean, bezala bande kontuite kontu enten, enago beti, eta ba, ez jarraitu sortzen, sortu gauzak, sortu nahi dutena, eta hor euskeak hoi behar baitu, ba. Ta, denu, bueno, eta eskerrik bat, aldotikane... asko den hoi. Bueno, banera aldetik gane... Ez, gabe norbaitek diru asko balde badaka, ba, ba bultzatzeko zeren e, gauza guztietan bezala diruak asko laguntzen du, eta super euskal e, zea bat behar badegu, ez? Ba, adibidez, e, eh, aiora izan daiteke gure e, eh, ibaianos, ba, diru pilo bat emango diogu, hortara dedikatu da dinda. Da hori zen? Bale, ba, nere despedidez takiz Jose mielekin ez da edo bukatuko dut, ze nik E, ez dut hortik tirako, oza, nik ez dut hainbeste tirako dirutik, osea, bai iruditzen zait, ba, asian, esan deten bezala, osea, e, apustu estrategiko bezala, bai iruditzen zait, instituzioek euskerak sareko plazan lekua, e, leku duin bat izan dezan, egin behar dutela, benetan sinistu behar dutela apustu estrategiko hortan, eta e, alde hortatik bai, diruak jarri, hor dagokion lekuan, baino beste ikuspuntu batetikan, bai aldarrikatu nahi dut pertsonaletikan, sortzea e, sortzearen plazerragatik eta animatzea jendea ba ez errentagarritasun batetik an begiratzeko sareko sorkuntzari baizik eta e, ba, probak egiteko eta mailik esan duen bezala ba drag race bat egingo dugu e, gaztetxen artean ba horrelako ideia zoroak behar ditugu ondo pasatzeko eta saiatzeko eta ez beste pentsatuz e, ba igual ez dugu behar ibai ianos bat igual behar ditugu e, sortzaile txiki pila bat ondo saretuta eta ez bat handia baino ondo pasako dutena eta euskeraz gozatuko dutena sadean ere bai eta esandakoa eskerrik asko konbidatzeagatik. Vale, ba honekin e, urrengo asteazkenera arte eh Arratxeldeko 8etan gogoratu Arratxeldeko 8etan pizkat goiz da baina hori gogoratu Arratxeldeko 8etan. Bueno, ba e, ondo izan eta hurren arte